zure bizitzan modak ere izan duelako garrantzia bat? Bai, handia gainera bai. Begira ze lotura polita, eta moda aipatu dira zuenez. Txirrindularitza profesionala utzita ere modan jarraitzen duen txirrindularia, Jaun Andreu gurea etor jazte bai! Eta modan jarraitzen duen, eta moda ere jarraitzen duen txirrindularia, biztan denez? Biztan da. Bueno, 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 Tita, izate. Alde batetik zein bestetik, eh? Zerbait nahian, seguro. Koipea, alde guztietatik. Beloki, zer badu, zondo? Osondo, osondo. Nintxe, beste aspaldiko batekin nator. Ez tropeletik, gaur ez tropeletik, ez pelotoitik. Ez. Lagun ona, bomba dana. Bomba? Gozo gilea edo. Esto estan egiten, eh? Bomba de crema. De crema. Rival. Eta bomba. Bomba esaten diote berari. Diote, ziote. Existena, existena. Horrenik ere bai? Jai, jarraitzen. Gire da bomba. Familien arteko zerbait bada. Errealan ibilitakoa, atzelaria, eskuina jokatzen. Eskuina galekoa. Internazionala. Oso ona. Denetatik. Eta gainera alaitasun pila bat ekarrizkigun futbolari. Gogorraña, futbolari oso gorra. Venga, gure ganator, Aitor López Recarte. Yes. Hombre. Bueno, Aitor. Ze oroitzapenak? Oso oroitzapen politak, ez? Nik uste dute txampion jolaztea eta jokalari izatea askotan galtzen da pixkat kontestu hori, ohitu egiten zarelako, ba, igandero konpetitzera eta bar, baina urteak pasata gero gehiago baloratzen da nik uste dut. Aitor, ez izen ez bomba, nondik handatorrari? Ez izena berez etortzen da nire aitxan osaba batengatik. Talde askotan jokatu du aitxak. Gusto da oso kaineroa zanez, ba nahiko egokitua zan ez izen hori. Zure kaineroa zinan? Bueno, nortasun aldetik bai. Gero, zelaian beste gauzaba da. Lehenengo maian, debuta Camp Nou. Egin zen dut, Bartzelonaren kontra. Lehenengo partidua lehenengo maian eta Nou Campen, ba izugarria galdu genuen. Iruta utz, baina oso oroitzapen onak ditut partidu hortaz. Mila Real zale naiz. 2002-2003 urtea hori espeziala izan zen, ez da? Balaidoz izan zen oso adierazteko oso zaila dan zerbait. Berotzera atera eta praktikamente estadio guztia Real zalez beteta, hori izan zen zerbait geldituko zaidala nire buruan betirako. Hori izan zen espektakular. Oso gertu ginen liga irabazteko eta azkeneko momentuen pixkat eskutik alde egin zuen. Bigarren mailako jetxiera hori ere zaila izan zen ekiparentzako ez da. Taldea behin jetxita erabaki hartu genuen ez jarraitzeko, eta bai nik eta bai darko taldea utzi genuen. Orduan oso egoera zaila, taldea jeistea oso gogorra da, eta rasale izan da gehiago. Futbola utzi, eta ja hurrengo pausua, 14 proiektua jarri zen duen martxan Arrasaten. Erabaki hartu genuen Arrasaten 14 zabaltzeko, eta berez hasieran hasi zen izaten delikatesaneko denda bat. Gero denda, delikatesaneko denda zena kafetegia bihurtu da, jatetxeari beste buelta bat eman diogu, eta ardotegiari ere. Eta evoluzionatzen ari da, momentuz munduan gaude. Aitor, da, gaur egun, zertan haizea? Probatu nuen entrenatzaile bezala hasi formatzen, eta hortik aurrera, nago pentsatzen, eta saiatzen, nire bizia edo nire burua bideratzen, esparru horretan lan egiteko gaina izen. Ikusten aldezu zure burua, Errealeko bankilloan eserita? Ikusi, bai, baina nik nire burua ikustea ez da arrazoia hemen egoteko. Futbolaria, ostalaritza, entrenatzaile, etorkizuneko entrenatzaile
seguro oso potente bat. Baita aita ere. Aita ere, bai. Baita ere. Bi seme alaba ditut. Nik beti esaten dut, igual postasunik handiena bizitza honetan. Adibidea beti jartzen dut berdina. Nere seme alabak posik esnatzen dira goizean, eta hori nik uste dut ordain ezina da. Ba, ikusi zer daukadan hemen, seguro zu seme alabei. Zora gara izango litzateke behientzako ere, hemen ibiltzea. Nere tramankulua, nere tandena, ausartzen zehai. Ikusiko dute. Bai. Ez daki banik, eh? Saiatuko beha edo ze. Bai. Euskarrik asko, hogeita arren aspaldiko izategatik, eta bueno. Entrenatzaile hon bezala, zuzendu nazazu atzetikan, baina nik idatuko, eta. Oso ondo. Bale? Venga, oso ondo. Bombarrek arte. Garra, eh? Eta igual, ez du esan ez ezkorik, igual egunen batean ikusiko dugu Realeko aulkian eserita. Zergatik, ez? Berak bere burua horrik guztien balima du, hasiera bada hori. Importantena da, bea bankillotan egotea nahi dula, horretarako ez bakarri egen ikasi, baina irakasten ere hasia da, eskolan. Hori da. Entrenatzaileen eskolan, eta beraz, hamalau jarrizun martxan, ondo dihoa. Bai. Zergatik, ez bankillotan ikusi. Baiza. Guretzako importantea zukunelakoak egiten jarraizia. Josep, eskerrik asko. Eskerrik asko.